Iñaki Laskurainekin, Iñaki 15 urtez errugbi jokalaria izan zen, gaur egun Euskal Errugbiko Federazioko presidentea dugu. Iñaki, zein izan behar da errugbiko jokalari batentzat olimpiar jokuetan egotia? Ba, ez dakit, sekulan ez elako egon. No lo imaginas eso. Suposatzen bai, nik esperientzia badaka, ni 1993 urtean ekainean, hain zuzen, joku mediterraneoko jokuetan izan zen Espainiarekin. Eta bueno, ez da tamaina berdinekua, baina bueno, fiskat bizitzen duzu gara usain hartzizazu, ez? Eta, bueno, suposatzen gu bizitzen gen duena, nolabitzatea, miagatik anbiderkatu da izango gala, ez? Eta bertoko klubentzat be bai, emango klubentzat eukitxia ordezkari bat hor? Bai, nik uste dut hori posgarria dela. Gero hemen, eta egia, eta gozak itortu baitu, ez? Gero badakik hemen ze burruka dakaun, bueno, pertsonalak eta bar, Estatu Espainola, Euskal Herria eta bar, ez? Baina, bueno, azken fina egitez da, turista moduan be, Espainiako pasaportea jute baitu, ez? Kasu honetan da errugbi zazpiza. Bai. Hau, oindara, lau urtera baki bene olimpikoa izango zala. Zuek lan dut duzu, errugbi zazpiza? Bai, guk espalditxu, nik enzuzenean 2010an orduan Gipuzkoako Federazio presidente moduan neguenean, txosten bat ineguan, Gipuzkoaren errugbiaren etorkizuna da ipatzen neguan zazpiko errugbiaren garrantzia. Arlo ezberdinek atikan. Alde batetikan, errugbia berezitasun batu ditu. Horien artian da, jokalari kopurua kiroltaldeetan nagusiena da. Osak, jokalari gehien behar ditun talde batek, osak, kirol batek errugia da. Amago behar ditugu zelaian, da ez de zazpi, kanpoan hogeita iru, eta hogeita irukitzeko talde batek doki beharko lituzke hogeita amagoz jokalari. Horretaz gain, jokatzeko ere muga. Ede bai, ahondia, egun metro, bideurota, mara eta bar, arazuak. Eta jaiotze data txikiena dakago Europan, txikienetarikua. Gero, kirol eskaintza oso handia dakago. Eta ez bakarrikan kirol eskaintza, kirol jarduera da bai. Kirol federatua Euskadiko elkargoaren mailan, ehuneko 10ean zaletzen. Eta bueno, osnarketa hori egin genuen, da martxan jarri ginen, da 2014an akordi bat sinatu genuen Jaurlaritzarekin, basketimekin hain zuzen, basan hori, etorkizunerako jokalariek prestatzeko, martxan eurrixan, eta bueno, maiz batzuk lortu dira, bereziki gaztiago inkongo diratzenak, baino gaztiago diratzenekin, benengo aldiz inden emakumezkoen emez urte azpiko Europako txapelketan, Espainiako taldean hiru jokalari parte hartu zuten, eta hirurak jokatu dituzten partidu da uneko hogeita hamarra euskalduna ziren, guk ezitutakoak, guk entrenatutakoak, eta, bueno, Europako txapelduen ordea atea zuten. Esan lehik herri hora begira barik igual, Tokio hora begira jokalikila? Bai, hori da, bai. Azkenean proiektu olimpiko bat, ziklo olimpiko bat lagorte dira, baina lagorte dira ezalek esortzurtuko guk ere bai, segundan zel buru dituzun. Eta guk hori guztien genuen, Tokiora, Riora juten bazan, asko zobe, baina ez genekagun dena segatikan nolabait erre behar da, zera, ilusio bakarrak eta guztiak hor sartu, porque zailkatzea ez da rezala, eta bat, lehen komentea izan dugu moduan, azkene, Espainia ere bai, horren dela lau bost urtez, inore zeban pentsatuko ere ez, repeska baten sartuko zela, akaso lehen gozu sartuko zela. Baina komentea izan dugu moduan, ja kirol bat olimpiko egiten da nean, ja kirol hori ez dira marren artean egiten bakarrikan. Ja, eundapiko talde nazio, gote dute, da horren konstitugu nazio hundik, ez? Zazpiko errugbian teknikaz gain, arlo fisiologikoa oso zanguratua da, eta duan badia abantai batzuk, beste batzuk ez dituztena, guen guzti ditugu fili eta bar jokatzean, lehen fili izan ez otikua, fili betarako ditan dira, esku soluzioa dituzte, baloi esku batekin arropatzen dute, fibra bizikoa dira, eta sortu izan da, lehen ez otikua zen, produkto nazional, da fili. Errugbia, zazpiko errugbia. Eta urrengo belaunaldi zentzako garrantzitsua izango da, dino, gaztiak eta ikustia arrion, rugbiza, kirol olimpiko bat dela, imaginatu horre saletasuna bat zingo da, bela. Nik hori uste dugu, federazio maian,
hor zelena gaur egun ez da moduan inflexio puntu bat izango gala, azkenean kirol bat, podium baten sartzen danean, igual estatu mailan eta Euskadi, Euskal Herri mailan ez du lortzen enbesteko garrantzirik, igual, demago, beste toki batzutan bai, orduan azkenean kate bada, eta azkenean globalizazio horren barruan gaude. Asko esaten dute estatu batuak podium baten sartzen badira, kirola aldatzen dela. Eta nire uste bereziki garrantzitsu izango dela, kaso emakumezkoen kasuan. Zergatik kan? Porque zoritxarre sozialki asko baldintzaten ditugu, gizartea asko baldintzatzen du oroko horrian emakumearen bizitzan. Zer gauzek behar itxun eta da kirola ez da horretik at. Orduan badia kirol batzuk emakumezkoen zadiazenak, edo gehiago nartzen diazenak emakumezko entzat diazenak, eta beste batzuk ez. Gure kasuan kontaktu asko egiten du, da kultura, kirol baten kultura ez duen herrietan kirol hori sustatzea edo zengo sustatzea oso zaila da. Zazpiko rugbia, jo, pertsona, bueno, ez aituak ulertzeko do, frontoi baten, banakakua eta esku pilota. Frontoi kantxa tamaino berdina jokalei erdiekin, literalmente. Eta orduan, goz batzutan, ez duen besteko kontakturik an, zuloak eta bargei aprobetxatzen, orduan, uste dugu hori, akaso lagunduko duela, edo errastuko duela, errubian jokatu nahi duten eta jokatzen duten neska batzuen, bizitza edo lotura soziala, ez? Bale, ados, Iñaki, ba mi esker guztira itxik. Segui? Luego a ser caras que te hago aquí. ¿Te vale, va.